Hilabete honetan, 85 urte beteko dira tropa frankistak baiaran sartu eta gure herriak hartu zituztenetik. Garaiak aldatu diren arren, asteetako lintxamendu eta manipulazio mediatikoaren ondoren, atzo ere faxista horien oinordekoak Arrasatera etorri ziren. Herrian eraikitzen ari garen bizikidetza oztopatu eta Arrasatearrok erasotzera. Faxistak, gainera, 1936ko gerran debagoienean erail, fusilatu eta desagertutako debagoiendarren 124 izenak oroitzen diren plaza honetan elkartu ziren. Hau, provokazio gisa baina ezin daiteke hartu. Hala ere, beraien provokazio nahiari herri gisa erantzun genion. Hilabete luzez herrian jositako aliantzak indartu genituen, kaleak hartzen jarraitu genuen, eta euskal preso, iheslari eta deportatuen eskubideen eta etxeratzearen alde lanean jarraitzen duen herri bat garela erakutsi genuen. Gaurko mobilizazio honekin, Arrasaten borroka desberdinetan ari garen eragile eta herritarrok ahotsa altxatu eta gure aldarriak kaleratu nahi izan ditugu.